Epa lagunok hemen dago bueltan, horren honetan onlineekin harrapatu nidazu hemen mineria pizka bat egiten. Pizka bat errekurtso batzuk batzen, dirutxo bat ateratzeko behar dugula, nabeak garesti ateratzen direla, eta dirua batu behar dugu. Baina, diruarena betiko kontua da, behar dugula dirutsoa. Bueno, hemen harrapatu nidazue horren honetan onlinean frogoetako bertsioa egon nintzen eta azkenean bota naiz Sakura frogatzera bota naiz. Bueno, hemen ikusten duzuen nire nabea, Ventur izeneko nabe bat da, mineriarako erabilia, bale? Hor ikusten duzu bere kapasitatean, beltzan ari naizen errekurtsoak. Baitxe bertan hau bakarren hau biltzen, beste hau beste toki baten hartu behar dut, baina bueno, almagabe nagoenez, piratak heldu direnean, pirata aldegin izan behar dut. Nire minatzeko errabintak, bale, laserrak edo, hori ikusten duzu, segunduro, minuturo, lau eta mazazpi metro kubiko mineral gutxi gora bera, batzen dute. Distantza optimoa 10 kilometro distantzaz dila, ez dago txarto behagoa badaude, noski ez, baina bueno. Eta bueno, hemen ikusten nahi zarete gauza pile bat pantailan araintze bertan. Neu hasia naiz kontrolatzen pizka bat dena, gutxi gora bera. Joko hau ja urte batzuk darama atela eta duela urte batzuk gobu antzekoa da, baina espazioan zehar eta hainbat gauza ezberdin ditu. Baina gouen antzeko zehozer da, ez ezatuki berdina, baina bueno. Hemen deko zue hau minimizatuko dut, etxiko dut. Hemen deko zue unibertsualen mapa, bale, guzti hau jokoaren unibertsua da, bale. Guk gara hemen dagoen puntu inozente hau, bale, hori ikusten duzue, a ber, urbilduko gara gehiago. Guk gara hemen dagoen puntu inozente hau, bale, hor ikusten da, borobilduta, bale, pizkatu urrunago, hor, eta hau da galaxia osoa. Ideia bat egin dezazuen zelako mundua den hau, bale? Osea, ez da txikitxoa. Ez, kriston galaxia haunditxoa dauka. Orduan, zertan datza joko hau, bueno, pizkate espazioan zehar, bilatu bizitza nola baitean, gerrak daudenean parte hartu, horrelako gauzak. Bale, horrentxe bertan nik hasi berria naiz. Errekurtsoak batu beharko ditut, dirua lortu, horrekin nabe hobeagoak erosi eta horrelakoa gauzak. Bale, desteroidea desagertu zaigu eta... aber zetago hemen, piroxen... lortu bat dugun zer gehiago hemendik, a ber, Gauza berdera da, baina, bueno, igual joan egingo gada. Piroxen... Condenset, hau hartuko dugu, ez ordite, hau hartuko dugu, pizka bat zer gehiago, ja kargamentua topera eramateko. Ostia, laser zarratak eta dana. Orduan, bueno, hori, espazioan zehar, bilakatu, pizka topeagoa bilakatu, eta gero, gerrak daude eta denetarik, beraz. Imagina hau. Benuak, hemen ikusten zuen milaka medunu ezberdin. Hau pertsonaiaren menua da, hemen ikusten didazue, 14 fakzio daude, nik 10 izeneko fakziokoa naiz. Hartu dut hori, pizkate guztoko izan dudalako, gainera nabeak dira itzelakoak, osea, politak dire, a ber, bestea, joan da, bestea, a ber, ez, hor dago, behitu. Bidez hau da, 10 esmanabiltzartu hau da 10 mineria, osea, espazio txi bat eta da, osea, behitu. Argi dinamikoak horretaz aparte, behitu zein polita den nabea bera, osea, itzelako ostia. Madre mía, que nivel. Lo ikusten duzu, behitu. Horrelako steampunk toketxo bat dauka, egia esan da, polita da, edo polita edutzen zet, horrelako steampunk toketxo bat dauka, baina bueno, hau ematen dizute miso bat eta ematen dizute nabe kaka bat da, beraz, en fin. Ez da beste munduko ezer. Eta, bueno, pizka bat erakustzi nahian nabil, noizean behin edo, pizka bat
noizean behin, ez dut egingo honen saioako lan, kriston seria, porque hau eraman dezake pilo bat denbora, pizka bat aurrera egiteko, pilo bat denbora eraman dezake, denbora realaren movida dela eta, bale? Denbora realaren adibidez, habilitaten gauzan ikusten da, adibidez, baita minerian, denbora bat eman behar dugu mineatzen, osea, rekurtsoak batzen, eta ez denbora bat nun ematen diot, eta ez dakit bi ordutan egiten dizkit ez dakit zenbat mila burdinaz adibidez. Ez, osea, hemen egon behar gara, X kantitate batzen du minutu ikusi duzuenez, eta hemen behar gara ez dakit zenbat minutu, errealitateko minutuak, ez dakit zenbat rekurtso batzeko, prozesatzeko, eta gero saltzeko rekurtso horiek. Baita habilitateak nivelez egotzeko, jarri behar dugu listan, eta behin listan jarri eta hemen ikusiko duzue, hau denbora bera doa eta erratu naiz berriz. Denbora bera doa teorian, baina behar bada ez teko, bai, denbora bera doa ikusten duzuenez. Eta, bueno, zero eraitzen denean, nivela igotzen da, eta holan, osea, joan behar zareten momentu oro habilitateak hobetzen eta horrelakoak, atributuak, bueno, en fin, hainbat eta hainbat gauza. Baita ere, bueno, merkataritza sistema berezia, bale? Salerosketan oinarritua, baina jokalarien arteko salerosketetan, hau da, nik salerosketa oferta eta demanda delakoa, hori oinarrituta. Eta jokalarien beharraren arabera, hau da, makina printzipioz ez du ez sartuko, teorian, eta jokalariek salerosten doazten bitartean, pertsak gora edo bera egiten dute, eta hori ikustu ezakegu, zeozen presioa, erostera guazenean agertzen digu, gora egin duen, bera egin duen, eta horrelakoak, adibidez. Bueno, iziz hau da naben zera, sistema, hemen ikusten ditzakezu nabez berdinak ikusi alditugu hemen, eta behitu hau, zelako potxola da. Potxoloa da, benetan, polita da, egia esan da. Hau behar bada ezain besta, hau pizko bat tordo gehiago iruditzen zait, bale? Bueno, baina ez dago bez itxusi, politak dira nabeak. Esatela hau oso polita da, Beitu, hau goratzen dit Star Warseko nabetxoa goratzen dit edo, pizka bat horre erabiltzen duena karrera horretan, ez dut goratzen zen pelikula, baina hortik karrera batetan erabiltzen duenean nabea. Hau jak dira nabe ezberdinak, adibidez hau Battle Cruiser, hau adibidez ez zaita asko gustatzen, igual da oitutaz nagolako, eta behitu argi reflexioa ze polita, ze ondo egin dauden. Berbada ez nagolako oituta Battle Cruiser, burrukako cruiseroak, haulan, vertikalki izatera, ziurazki. Baina, bueno, politak dira, Battleship, hau gortik ikus daiteke, ez dago baterez itxusi, polita iruditzen zaite egia esan da. Luzegi hau hemendik ondo emonda pikutu aradoa, baina, bueno, beste mota bat. Adibidez, hau nahiko arraro, holako agila egalik gabeko arrano bat ematen dau, eta gero badaude holako carrier, ostia, holako portaavionesak edo, matxu maitia. LOL. Hau ez nintzen konturatu honetaz, lol. Black Ops, ostia, Black Ops B! Black Ops B dekogu! Matxu maita eta da, Titana aia da, kriston nabe ostia ematen duena. Titana. Izena esaten dau. Titana. Eta oran garra dauka eta dan, hau herri bat izan daiteke, no me fastidies. Dreadnought? Hau potxola da. Karrierak hauek gustatu zaizkit. En fin, nabe ezberdinak, hau atzera ingo dugu, iziz. Eta, suposatzen du ja, amaitzekotan egongo du garela, hau. Bai, honekin bukatuko dugu, nik oraintxe itzuliko nahi segun zuan laguno. Markatuko didazu, hemen nabil goza batzuk aldi berean egiten.
En fin, bueno, hori ikusi da, batu duela ja, topera dago, karga, beraz, basera joango gara, jarriko dugu hemen, hau dira puntutxo batzuk, orditu daun puntutxo batzuk, eta, erakutsiko dizuet hau, lehenik eta jump throw? Vale. Joango gara ona lehenik eta autopiloto emango diogu. Flipatuko duzue, enan ezakit noizbeten ikusi duzuen enan urdin bat, baina eguzki bat jaio berri dagoenean, enan urdin bat da, bale, hainbat eta hainbat material dekolako erretzeko, oraindik, eta material hori nitrogenoa denez bereziki ez banabil txarto, ez botu txarto goratzen, hori ikusten duzue warpa nola egiten dugun, itxelakoa da, pasada hutsa. Hemen, falta zaigu Enterprise bat, joko niri falta zaio Enterprise bat, madre mia, hori izango litzateke la leche. Orduan, enana urdina, ez bana txarto da, nitrogen asko duela oraindik erretzeko, eta orduan urdin kolore hori ematen dio. Gero denborarekin, haundi gorri bat bilakatzen da gure eguzkia bezala, eta hortik ja hiltzen azten danean edo espanditu egiten da, bale, espantxo egiten du, gero poratzen ditu, eta edo, bai, enana txuri batetan bilakatzen da, enana txuri batetan bilakatzen da, hori da, eta gero hortik edo berriz azten da zerotik prozesu guztia, supernova bat egiten da, barkatu, saltuak nago gauzak saltatzen. Supernova bat bilakatzen da, eta gero hortik edo supernova bat edo zulo beltza, eta supernova bat egiten danean gerta daiteke, bale, gerta daiteke berriz hasta prozesu guztia gerta daiteke. Bueno, hori ikustu duze, enana urdina zin polita den, bai, enana urdina, hau denborarekin erretzen doa, laranja kolorea, gorriago, eta bitxikeria badeko zue, efektu berbera ikusi dezakezue, txiskeroetan, behitu hemen gaude, behitu hau, behitu, ze maravilla, ratu, ze pasada. En fin, gure tokira joango gara, hau dela, basea, gure basea, bueno, nirea gutxien ez. Efektu berbera ikus dezakezu behitu. Esan agur nana urdinari, agur ziberua, bueno, agur eguzkia, toki guztetak itoki beroena. 7.000 eta piku gradutara ikusi dut lehen zegoela. Orduan, efektu berbera ikusten nahi baduzue, txiskero hartzen badutzue, egongo da tokitxo bat ziura azki ez duena ezer izango, edo ez da zeratik egon behar, baina egongo da tokitxo bat urdin koloreko izango dana, eta gero horren gainean laranja koloreko gunetxoa egongo da. Urdin kolore den hori ezagura dau erregai asko duela, eta horregatik kolore hori ematen dio. Izaten du, erregai asko duenez. Gero, laranja kolorea ezagura dau erregai gutxi duelako, eta horregatik kolore hori hartu egiten dau. Vale, efektu berbera da zuek ikusi nahi baduzue. Eta hori da eguzkiekin gertatzen dana. Urdina danean, enana urdina danean hau bezala. Vale, behitu, hor dago planeta, por txerto, gasesko planeta, Saturno antza anilloekin eta bar. Itzelakoa da, Eta, behitu, jarriko dugu hau. Behitu hau. Ze pasada. En fin. Hori, efektu berbera ikusi nahi baduzue, hori gauza berbera dela eguzkietan, hasieran enana urdina dela, erregai asko dauka eta horregatik kolore hori hartzen du, baina denborarekin laranja, gorri kolorea bilakatzen da, gurea bezala, eta horrek esan nahi du, irzorian dagoera, erregai gutxi duela, gero eta material pisutsuagoak daudela bere nukleoan, bere inguruan, behitu beste planeta bat, eta kolore hori hartzen doa. Zuek zientzia bizka bat ikaste ezazuen. Bale, bi hiru salto falta zaizkigu, autopilotoarena marabila hutsa da. Hemen dago beste nabetxo bat ikusiko dugu. Behitu hau. Behitu ze... nabeak nik benetan... nik benetan esaten ditzot nire ustez, nabeak super ondo eginda daudela, joko hau merezi duela. Naiz eta
€15 diren hilabetero, vale? Nik uste merezi duela. Starter parkarekin oparitzen dizuete hilabete bat jolasteko. Nik orain Steamen berapenetan hartu dut lehen aldiz, behitu. Behitu. Eta, bueno, nik uste dut merezi duela. Batzuk esango duzue garesti dela, baina nik uste dut azken finean guaua baino bizkat garestiagoa dela. Bai egia da, baina nik uste azkenean merezi duela behitu planeta hori. Osa, grafiko hauek nik uste dut azken baten merezi dutela jolastea. Nik uste, nire ikuspuntutik ez zait garesti iruditzen, nire ustez. Baina, bueno, behitu zean, hemen ja guztia, ia gehiena argi urteen bidez, behitu, odeiekin eta dana. Osea, behitu hau. Hemen ja ia guztia argi urteen bidez joango da, Behitu, hau tornadu bak da. Formagatik eta bar, tornadua. Eta, klar, hor erdian dagoena da begia, bere begia. Lurzoru asko, Ez dago txarto. A ber. Hor da gurbiltzen, salto egiteko. Bueno, hau dira espazioko poliziak. Hemen, la poli del plagio daugula eta dena. Zaila ez inork ez plagiatzeko inori. En fin, hori ikusten zuen nola hartzen garen portalera. Eta ikusten zuen nolakoak diren saltak, osea, benetan, hori irekitzen da eta flaska, osea, hau. Nik flipatu nun honekin, benetan. Osea, itxelakoa eruditu zitzaidan. Itxelakoa. Behitu. Eta hortik figatzen bazerien doz behiten. Horein jaz igual bat bakarri falta zaigulako. Baina, lau, post edo 6 salto egiten behar dituzunean, ikustu duzu hor, mendik aldu eta hor zer salto egin beharko dituzu eta nik pasako zareten. Eta benetan, ostia, super polita da. Behitu hau, ze polita. Ze ondo, olako kristal olako efektu hori super ondo eman diote, benetan, osea, gogoak ditut hemen kriston guda bat egotea eta frogatzean nola izan behar den hau guda batekin. Itxalakoa. Vamos, guda bat baino lehen gutxienez aseguratuko nuke guztioi, osea, jolasten baduzue, aseguratu nabe. Nik oraindik aseguratu gabe daukat, baina aseguratu behar dut. Aseguratzeakoan, batzutan pixka bat, autoa bezala esken baten, mindu zait, igual kubritu egiten dizute aseguru hori zera, nabea, behitu zerako maniobra egin duen. Iguala hostia. Iguala leitze zerako maniobra egiten ari den tipo hori. Arraro, behitu zerako maniobra duen egiten. Flipatzekoa. En fin, eta bagaude hemen nire sisteman edo, hori dira anomaliak, egin behar dut entrenamentu bat, ez dakit oraindik egiten. Goaz orain goazia akademiara. Eta uste dut planetan zer pasatuko, hau eklipse bat da, Hau eklipse bat da, betu bai planetan zer pasatu dugu. Eta hori eklipse bat zan, jakin dezazuen. Hori eklipse bat izan da, justo segundutxo horiek. Betu, beste planeta bat, hau da itzela. Betu. Hau gehiena itxasua da, ikusten den naiz. Gehiena itxasua da. Eta hemen da nire basa, behitu ke pasada. Osea, behitu, flipatu honekin. Osea, hau herri bat, 2 eta 3 eta mundu hori osoa da hemen barruan egon daiteke. Flipatu honekin. Eta orbitan, klaro. Osea, flipatu. Behitu hori, osea, ezberdintasuna, eta baina ezberdintasuna. Osea, flipatu. Eta hori, hau, bestak beste, hori pizko bat erakusteko da. Segundu bat, orain, joango daizu dokin, ikusten zuen, eskalatu behar dira maimenak dokina egiteko eta dana, osea, listo, ja barruan gaude, eta mendeko gure basea, gure gauzak. Hau gutxiko ditugu hemen, item hangar. Gure hangarla. Tugu hainbat gauza, ezberdin. Eta misio batzuk egiteko, nahi duzuena. Eta horren egingo duguna da, batu ditugun mineralak prozesatu. Vale, ondo, lortuko ditugu errekurtso batzuk.
ondo. Eta hau ere, reprocess. Eta beste errekurtso batzuk lortuko ditugu. Eta orain, bueno, teorian, izanez, izatekotan, baina errekurtso hauek, beste material batzuk behar dituzue blueprint izeneko gauza batzuk, eta horrekin ja beste armak, munizioak eta lakoak produzitu aldituzue. Guk, edo nik utxen ez ez daukadanez, saldu egingo ditut eta hemen ikusiko duzuen nola, adibidez, hau, izogen, bera egin duela, euneko bedatziko lau, bat bera egin du azkenengo demoraldian eta iraziko dugun hau izango dela. Bueno, salduko dugu alanda ere, dirua joango gara batzen, eta gutxo gora bera, hemendik utziko dugu. Bizkat, mineralak bizkat bera duazte, jendea ikusten danez, honetaz bizida, ezke egia esan da lehen azteko, hainbat gauza baino diru gehiago ematen dizutela, eta bizkat bera hasi da joaten, mineral asko daude, eta bizka bat bera hasi dira joaten, epa, kaka, ez latu naiz. Orduan, normala da, peitu, adibidez, titaniuna euneko geta bosta jaitsi du, osea, biatu behar da zozer ezberdin bizitza horrela mateko. Eta bueno, eta hau izan da neu nahi nuena, ia usortzi mila daukat, igual hauetako esertako ez nahu ematen, eta industriasik beznik amar zerako da. Hauetarako bai, hau zer egin da. Ez dago itxusi, behar bada erosiko dut in station, bale. Behar bada hartuko eta hauetako bat edo, ez dakit. Orain beratuko du lasaitasunez. Fragata bat edo, hori izateko. Una berropa, ez da... Ostia, ez du garesti jarra, tipoa, Uo! Amantxu maitia! Wow! LOL! Horti joateko paseotxo bate batera. Punisher! Ha, que potxolo. Ez da gehiago gustatu zait, Destroyer, Cruiser, Battlecruiser. Bena ez daude karrierrak, igual horrein egongo dira sartzen edo. Frigat, Destroyers, Standard Destroyers, amarlar. Bueno, ya gehiagi da. Wow, wow, la ostra. Erosiko dute, hori gustatu zait, frigata... Hau ere gustatu zait asko, ez pentsa. Lako... animalio, rinoceronte bat edo ematen nau. Dudetan nago, Hau be asko gustatu zait. Nik suposatzen dut... ez dakizin izango den hobeagoa, egia esan da. Masa... volumena eta 8.000. Piskat volumenaren bidez begiratzen ari naiz, baina ez nuke horren bidez begiratu behar. Beste hartuko dut, bai, hau hartuko dut, niretzako. Bai. Listo, orain teorian, jazta erosi dugu nabe berria, eta teorian guk hemen, orain hemen, izango dugu. Bai, hau da lehen hasieran eta hau da bestea. Zekit jarri aldugu. Wow. Eta hau da gure nabetxoa. Ha, que potxolada. LOL. Hau gero paseo bat eman behar dut honekin aldu danean. Hemen dago, boik dira ekipatzeko armak eta lakoak, erosi beharko ditu dela, 3 torreta, ez dago batere txarto, 3 torreta, jarri izatea, ez dutu baiak, ezin duzu ez errekurra, da justo burrukarako, burrukarako prestatuta, ezin du beste ezer egin, ezin ditu estadronak ez ezer ben matea, baina bueno, honekin gatu naiz momentuz, eta onarte atarako gara ja ikusteko, eta hemen utziko dugu saiotxo hau. Bakarrik joka aurkezteko zan, besterik ez, ezpe dute gustoko izatea, zuek gustoko izatea. Beitu urdeko gure... Hor dago. Super polita dago, me cago en la leche.
toka egingo dugu eta utziko dugu ja. Bueno, espero dut zuen guztok izatea, jokoa gustatu izan zaizuela, ideia edo gutxienez. Komentatu, guztok izango duzu, badakizu zen behar duzuen eta esterik urrengo arte, aio!